Eseri denak, mugi, berehala hasi nahi dut. Nora, mugi! Aker, lasai, oraindik nora ez da iritxeta, berehala hasiko gara. Barkatu, lo hartu dut. Ongi tartalo, orain hasta daitezke. Ni tartalo naiz, eta begi bakarra daukat. Horregatik deitzen digute begi bakarrak. Baina ez pentsa begi bakarra izatagatik gutxiago ikusten dudanik. Nik den-dena ikusten dut. Zuek uste duzuena, baina askoz gehiago gainera. Begi honekin, zuek big begirekin adina ikusten dut. Baina gainera, zuek ikusten ez duzuena ere ikusteko gai naiz. Oso urruti daudenak gauzak ikusten ditut, eta baita gauza txiki-txikiak ere. Baina nire begia baino askoz gauza interesgarriagoak ere baditut, eh? Handia-handia naizenez, indar handia dut, eta harriak erraz-erraz mugitzen ditut. Horregatik, egiten ditugu begi bakarrik harrizko etxe polit-politak, eta baita beste gauza asko ere. Tartalo, nik behin begi bakar bat ikusi nuen aralarren, artalde handi batekin. Zuk badituzu ardiak? Ez aurreratu kimutx, orain kontatu behar nuen hori. Gu mendian bizi gara, eta ardiak eta beste animalia batzuk ere zaintzen ditugu. Arroka batzuk hartu eta borda antzeko etxeak egiten ditugu gaua igarotzeko. Eta gainera, gaztara egiten dugu mendian gaudenean, ardien esnea erabiliz. Ez dakigu oso ongi zergatik, baina pertsonek beldurrez begiratzen digute, eta alde egiten digute. Aitonak esan zian aspaldi, ardiak zaintzera nizen egun batean, gizon bat ezagutu zuela, eta ark esan zion begi bakarrik pertsona jaten ditugula uste zuela. Aitonak, ordea, gazta eman zion, eta gaua igarotzeko bordan sutondua lekua eskaini zion. Gizonark asko eskertu zuen, aterpea eta babesa gau ilun eta hotzean, eta ona garela esango zuela, zin egin zion, baina oraindik beldurrez begiratzen digute. Nola jango ditugu bagu pertsonak? Barazkiak, fruituak eta gazta besterik ez dugu jaten eta. Pertsona hauek pixka bat eroak daude, hori pentsatzea ere. Bai, guri ere batzuek beldurraz begiratzen digute, eta lagundu egiten diegu. Bai, eta sorginak aiztoak garela esaten dute. Hori ez dakitelako esaten dute, ezagutzen ez dutenaren beldur direlako, baina ez kezkatu, ikasiko dute eta. Tartalo, zer gehiago kontatu nahi diguzu? Bai, askotan ardiek beldurra izaten dute mendian lo egiteko. Guk, Noraren aitatxi Michelen abestia kantatzen diegu, beste doinu batekin. Eta horrela, musikaren laguntzaz, lasaitzen ditugu. Eta abestu eta berela denek lo hartzen dute. Eta baita guk ere, baina guk begia ez dugu izten, lo gaudenean. Beti erne izaten dugu, ardirik galdu ez dadin. Eta oso gazta hona egiten duzu gainera? Ze goxoa! Nik ez dut nahi, ez zait gustatzen. Bazugatzen duzu, kimuts, primerakoa da.
Bidean jango dut nik. Bai, etxerako ordua duzue. Goazen? Ez ez harrapatu aker. Ikusiko duzu, Martintxo. Ezkerreko zuaitzaren atzean dago, Martintxo. Tartalo, ez du balio. Berak ez nau ikusi. Aion! Agur! Biar arte!